Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, segideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jaiko guztizantzua. Eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jaiko ahal guztiduna. Izar baten bidez, adierazi zenion munduari, salbatzailearen jaiotza. Egizu, misteri horrek argi ditzala gure bihotzak. Eta gero taundiagoak egin daitezela haren fruituak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Juan apostoloaren epistroatik. Senide maiteo, gu maita dezagula jainkoa, bera lehenago maite izan gaituen gaita. Norbaitek, ni jainkoa maite du, esaten badu, eta bere senidea gogotu izan gezurtia da. Ikusten duen senidea maite ez duenak, ezin maita ikusten ez duen jainkoa. Eta agindu hau hartu dugu hain zuzen harengandik. Jainkoa maite duenak maita dezala bere senidea ere. Jesus Mesias dela sinisten duen guztia jainkoagatik jaio da. Eta bizi emailea maite duenak bizi emaileagatik jaio ere maite du. Hortan ezagutuko dugu jainkoaren semeak maite ditugula. Jainkoa maite badugu eta arrain agindua betetzen bati baditugu, hau da izan ere jainkoa maitatzea, arren agindua betetzea, eta arren aginduak ez dira astunak. Jainkoagandik jaio den guztiak garaitzen baitu mundua, eta mundua garaitu duen garaipena hau da gure sinismena. Jaunak esana. Kanta aldi hartan Jesus Espirituaren indarrez Galileara itzuli zen, eta haren izena lurralde hartan guztian zabaldu zen. Hango sinagogetan erakusten zuen eta guztiek goresten zuten. Jesus Nazareta joan zen, bera hasi zen herrira, eta larunbatetan ohitura zuen bezala, sinagogan sartu zen eta zutik jarri, irakurgaia egiteko. Isaias profetaren liburua eman zioten. Liburua zabaldurik, profetaren hitz hauek aurkitu zituen. Jaunaren espiritua nire gandago, berak galtzutu bainau, behartsuei berri hona emateko, katituei askatasuna eta itsuei ikusmena hotsegitera bialinau. Zapalduei askatasuna ematera, jaunaren grazi urtea hotsegitera. Liburua bildu ondoren laguntzaileari eman zion eta eseri egin zen. Sinagogan ziren guztien begiak, hari begira zeuden.
Bera honela hasi zitzaion hitz egiten. Gaur orain entzun duzuen liburu sartuko ditzau. Eta guztiek aitormen egiten zioten eta harriturik zeuden. Haren ahotik graziazko hitzak ateratzen baitziren. Jaunak esana. Egu berri aldiko azken astea dugu hau. Eta, pixkat nola gertatzen den abendualdian, ja kalean ematen dula egu berria dela, liturgiak bere erritmoak ditu pixkat ezberdinak, gizarteak ja abendun ja hasten da ja egu berritako kantak eta egu berritako adornoak eta normala da. Baina liturgian oraindik abendualdi giroan gauden bezala, gero ja normalen erregeak pasata, gure gizarteak ja egu berritako gauza guztiak alde batera uzten ditu, baina oraindik liturgia aldetik, oraindik egu berrialdian murgilduta gaude. Azken txanpan. Digamos que en esta última semana, después de celebrar la Epifanía, hasta el bautismo de Jesús, que celebraremos este domingo, todavía el tiempo litúrgico que estamos celebrando en la liturgia es el de Navidad, vestido de blanco, teniendo en cuenta oraciones que nos recuerdan el nacimiento de Jesús y su manifestación a todos los pueblos, etc. Y digamos que, sobre todo, tenemos en cuenta, porque es como un salto muy grande, el tiempo de Navidad. Empezamos con que nace Jesús y estamos un Jesús niño, pequeño, vienen los pastores, vienen los magos, y nos imaginamos un Jesús pequeñito en el portal de Belén, o luego se vuelve a Nazaret, pero nos imaginamos un niño Jesús pequeño. Sin embargo, en el bautismo nos encontramos un Jesús de 30 años, un Jesús ya grande, porque digamos que ahí hay un salto grande, que es todo la vida oculta de Jesús, que se llama así, la vida oculta, que en realidad no es otra cosa que una vida normal. Hemos escuchado en este Evangelio de hoy, como dice Jesús, volvió a su pueblo. Se refiere siempre a Nazaret, porque aunque nació en Belén, se crió siempre en Nazaret. Y dice, vuelve a su pueblo, y como tenía costumbre, el sábado fue a la sinagoga. Vemos como Jesús, en esos años de vida oculta, lo más reseñable es que fue todo muy normal, como podía haber sido cualquier otra persona, prácticamente. Entendemos que habría ahí una forma de tratar a la gente, de transmitir alegría, de consolar a los que estaban mal, enorme en Jesús. Un ambiente en casa fantástico, una acogida a los necesitados, de eso no tenemos ninguna duda, pero nada llamativo, como luego veremos en la vida pública. Milagros, profecías, resurrecciones, enseñanzas. El único momento que aparece en los evangelios de todo este tiempo de vida oculta, de estos 30 años, exceptuando el nacimiento, etc., es cuando se pierde en el templo, que dice que tenía 12 años. Cuando se pierde en el templo, y ahí aparece un Jesús que llama la atención, porque está enseñando y dejando asombrados a los maestros de la ley, y cuando llegan María y José les dice, no, sabíais que tenía que estar en las cosas de mi Padre, y les llama la atención. Pero si exceptuamos eso, vemos que la vida de Jesús, el 90% de la vida de Jesús fue una vida común, habitual, cotidiana, con lo cual a nosotros también nos recuerda la importancia que tiene lo diario, lo no especial, digamos. Un poco, ahora que terminamos estas fiestas, volvemos a un tiempo más, digamos, habitual, etc. Y tiene una importancia muy grande en el día a día, el seguir adelante, mantener las cosas, tratar de hacer el bien, etc. Le pedimos a Jesús que este final del tiempo de Navidad nos dé ese ánimo, nos dé esa ilusión, nos dé esa fuerza para seguir adelante en el tiempo ordinario.
eta egin ditzagun gure eskaria. Eskatuko dugu gaurko egunetan bereziki beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauengan harrera ona hartu dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Maria Urbieta eta Montxe jaunak bere baitan hartu, eta handik gure egin dezaten, eskar ezaiogun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskari, Jesu Kristo, jaunaren bitartez. Amen. Salvameneko sakramentuaren bidez iritsi dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin gora bihotzala eskerrak hangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alduzidun betireko horri. Kristorenan dagoen gure salvamenaren misterioa gaur agertu duzu, herriaren guztiei argi egiteko. Zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu, haren jainko argi ingezkorraz. Horregatik, aingeru eta egoingeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarrean beti eta beti abesten dugu. Santu, Santu, Santua, dira guztie, jainko jauna, zerurura, bere irautza, zure bizkira. Santu zerabai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritu eixuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zekoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok kontatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalundan berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok kontatik. Hau ere odolaren karizta data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horri garri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz,
Biziaren ogia eta salamen izan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu dituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure elizara. Eramazu Maitasun osora Frantzisko Gureita Santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxarotenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, argitzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki, Maria eta Montse. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza itxi dezagun. Jangoiko eta Ama Maria Toartsuarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztu berri Espiritu Santuarekin batean, osko eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutxiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zure errukiaren esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionekin itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzaileak noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman juzu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi berzera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eman juzue pakea. Jangoiko egin osan, zuzen zezuko pekatua, jagoki jauna. Jangoa egin osan, zuzen zezuko pekatua, jagoki jauna. Jangoa egin osan, zuzen zezuko pekatua, jagoki jauna. Hona hemen jangoiko egin osan munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jauna egin ditua. Jauna,
egin dezagun otoitz. Jainko jauna, Eukaristian parte izate eman diguzu noi, eman diguzu sakramentu honen furritua, eta egizu berau hartzera gero eta gehiago gai egin gaitzala, zure doaiak hartzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, berika zaitzatera jainko guztiaguna, gaita semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Aingeru den Maria, bai hori da, 7:30